Aizue, entzun. Egin dezagun topa gure Aitziber maitearen omen. Ze bat maila gainditu duena. Laugarrenean gainditu duena, baina azkenean lortu duena. Ezinezkoa ematen zuen haren. Ordaindutako 160 euro baliotsuenak. Bi bagureze bat duna. Ai, Tori, oparitxo bat dut. Eskerrik asko mozteagatik. Ai, barkatu. Barkatu. Topa! Badakizue? Vaya, pues todavía no. Ara, erdara batuan, gazteleraz egiteko horra joan zaitezke. Wow, zer du alproja honek? Bai, nirekin intzun hauzkoa. Segurazki inbidia izango da. Barkatu berandu nator, Gabon maitia. Partida ikusten aritu naiz, kriston paliza eman dizu errealak, Gauza bat, nahiko harrigarria Aitziberrek gainditu izana, ez duzu uste? Ei, Xabi, zergatik egon zinen aztertzaileekin baskaltzen? Bitu, ez dakit nore eta nork desberdintzen. Bilete sorta bana eman behar izan nien. Bestela, ez zuen sekula gaindituko. Bazenekien nik datorren astean festa dudala? Ze bat duna prest? Bai, asteko entxalada eta gero hamburguesa veganoa. Oso ondo, nik txuleta. Eta beste ontzat? Bai, nik tomate entzalada. Baina tomaterik gabe eta gaztaren ordez, kroketak. Amaika entzuteko jaioa gara. Ados, ni nahi dut entxarada bat. Eta ergatiborik ere nahi duzu? Ez, ze bateko tituloarekin nahikoa dut. Eta zuk? Nik eskatuko dut arraiz sopa eta utikan. Niretzat, xolomo gazta piperra. Benetan? Baina zer duzu gure kontra? Ez zenuen gainditu, ezta?